2005-teko berdintasunaren Euskal Lege horrek lortu zuen sektore publikoan genero perspektiba hori kontutan hartzea kontratazioei dago kienez, eta bar, baina enpresa privatuan ez da hori lortu. Ezin da nola baite behartu sektore privatua neurriak arditzan? Bueno, zuk aipatu eh, duzun bezala aldaketak batez ere lortu dira arlo publikoan. Eta hori ikusten da, baselan Bueno, gero eta emakume gehiago daude, baina agia da eh, arlo pribatuan gauzak eh, astiroago doazela. Alde batetik, eh, gure eskumenetik kanpo dagoen arlo bat da, eh, eta bueno, horrek ere limitazio batzuk eh, suposatzen eh, ditu, eh, baina dozen kasutan eh, lan bat egiten ari gara, hainbat eh, enpresekin, e, alde batetik ba, hainbat gira, metodologia proposatzen ari gara, berdintasunerako planak egiteko, e, laguntza ematen, diru laguntzak ematen, e, gu indarra jartzen ari gara, sedak izuen parkatu da mar eh, langile baino gehiago eh, dituzten enpresetan ba, behartuta daude berdintasun planak egitera, E, baina gure kasuan e, indarra jartzen ari gara enpresa txikiengan, eta gure diru laguntzak eurei zuzenduta daude gainera kontuan izan da, ba gure autonomia erkedogan gehienak enpresa txikiak e, direla eta badaude enpresak e, bueno, ba, bide hau e, ja mm, jorratzen ari direnak eta ikusten eta adierazten e, adi, ari dira, ba hori, behin hasita e, ibilbide asi, e, honetan, ba emaitzak onak direla. Enpresa asko dira gutxi? E, begira, e, adibidez badago e, ziurtagiri bat ematen duguna, e, ba, berdintasunean ibilbide bat jada duten enprese bat, enpresei ezta. Eta n, badira, e, laro maika, momentuz, e, ziurtagiri hori daukienak, baina horretaz aparte badaude beste batzuk, ba, hori, berdintasun planak egin daudienak, e, horrek suposatzen du, ba, horretik diagnosi bat egiten duzula, e, indartu behar direzen e, esparruak identifikatu, eta helburu horiek lortzeko, ba, plan bat, e, martxan jarri, ez? Baina badirudi di helburu hoieko oso oso urruti daudela oraindik izan ere. Bai, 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 zuen datuak, emakunderen datuak bai. kontsultatuz gero, enpresa handien administrazio kontseiluetan bai, bai. emakumen kopuruak benetan urriak dira, Uriak dira. kaja laboralen e, e, euneko amar, e, bai, bai. Gamesan euneko emez hortzi, BBVA neuneko hogeita bat, Kutsabanken neuneko hogeita bi. Uhum. Bai, hor, Europa mailan ere, e, ba, hori jarri zan, emakume gehiago egotea zuzendaritza kontseiluetan, eta erabakiak hartzen direzen toki horietan, enpresa pribatuetan batez ere eta e, derrigortasun bat e, ez zegoenez, ba helburu hori hor finkatuta geratu da, baina ez dira lortu e, bueno, ba nahi ziren emaitzak, ezta. da. E, derrigortasuna dagoen herrialde hoietan, E, bueno, ba, bai eh lortu dala ba aldaketa bat, estaz, eta bueno, ba hemen ere e, naiz eta esan dodan bezala, ba hau gure eskumenetik kanpo e, geratu ba horrelako e, erabakiak hartu beharko dira, se ikusten da naiz eta alburoa jarrita, ba gero ez badagoen derrigortasun bat, ba azkenean ez dala eta derrigortasun hori ez, ez hartzeko urratsak proposatuko dituzue, ez? Hori ez da zuen bidea. Eh gure eskumenetik kanpo geratzen da. Bai, baina ez akademikola baitako proposamen bat, bai, idosein kasutan, bai, e, baina naiz eta legebiltzarrean egin, ez da gure gurezko estatu mailan erabaki beharreko uh -huh. zerbait da. Hori esan gure dot. Uh -huh. Eta eta askotan e, bai komentatu dana da hori, ezta? Eh horrelako helburuak planteatzen direnean batez ere arlo pribatuan eta atzetik derrigortasun bat ez dagoenean ba ikusi da adibidez esan dizudan bezala ba Europa mailan ja duela urte batzuk planteatu izan helburu hori lortu beharra baina derrigorrezkoa zenez bazkenean hor geratu da ordun horrek adierazten dauena da ba planteatu berdala derrigortasun bat Eh, bueno, ba, elburu horiek eh, lortzeko, zebestela, berez, uh -huh. ez, ez da lortuko, ez da.